Bai, garbatzen dago. Bueno, osongi. Pues hori, egon garela ikasleekin goian, ez da? Erratutxo bat, gustora? Bai, hoxe, beti esatezuna gauza hauek demora gixio izango bagenuta. Claro. Eta beraien habilidadeak eta erakutsi pixka bat, eta nahi zuten, bai. Polita zen. Bai. Umeak dira eta transparentiak dira. Desde logo, ni transparentea direla, jakina. Bueno, hasiko gara. Iker, lagundu niatzu klaketa egiten? Venga, 3, 2, 1... Jaso solasean, Euskal Erreferenteen podcasta. Eta gizatik beti deni gustatzeko klaketa. Polita da, ez? Bai. Grabatzen nahi garen, bai, por ahí. A ver, klaketa, eta ni. Bueno, ongi etorriak gure 3. podcastera, gaur Iker Galartzarekin gaude. Iker Galartza gure zirkuko arduraduna, eta pospolo ere, gure zirkuan. Eta ongi etorria, Iker, Jaso ikastolara. Eskerrik asko. Lehenengo gauza, nik uste derrigor galdetu behar dizudana da, zer modu zaude? Ongi. Ja, indar berrituta, igual guztizez, sendatuta bai, eta orduan oso pozik nago, baina era bat osatuta eta atope, emanaldiak egiteko bai, baina zirkoa denodak izan bezala emanaldiak egitea, baina zerbait gehiago da. Claro. Zirkoa montatu behar da, armaiak, gradak, bestea, eta horretarako kontuatzen ez oraindik. Lehen nekatuta bukatze behar nun, igual adinagatik edo oen doblea. Energia pixka horinik falta zaizu berritu. Antzian, medikoak eta muskulo kontua zala, eta beharko nitula, 6 hilabete, eta lehendik ni gertatu zeidan hau bera gertatu zein beste batzuekin ere egon naiz, eta ni 8 hilabete dara matzat, eta oraindik lasai Iker espresarik euki, eta orduan, alduan neurrian, aldan eginez, ia da kilo batzu ja hartu ditut, eta horrek ere, indarra ematen duan kontuz. Asko galdu zenuen? Bai, bestakiz, igual 14 kilo galduko nituen. Zen berez, hilabete bat egon zara ingresatuta. Bai, hilabete. Eta gauza da ingresatuta, eta besta daia etxanda. Etxanda, geldik, orduan, entubatuta zaude, besoak ere lotuta auskazu, ze igual reakzio batean edo tuboa kentzeko hori ebitatzearen, eskuak ere lotuta, orduan gero askatzen zaituzte, eta zaude kromo bat bezala, ezin duzu besorik altxa, ez duzu indarrik. Eta uste duzu gainera, ez zarela geldi egon daiteken egitako, ez? Eta orduan egar gure etortze zeizut, ez du mekabuna, putet, ez nizu malkoa lehortu, ze atzamarratzizu eskua hormen gora iristen da orduan. Mazteari arrebari norbeti esan berduzu malkoak lehortzeko zezin ez. Hostia, da impotentzia ikeragarria. Osasuna, ze gutxi baloratzen dugunean, ez gara ohartzen, eta bapatean desagertzen zaizunean, esaten duzu, zer ginengoen. Hori da, ze ondo gaudenean, ez, eta ez dugu baloratzen. Baina, hori, agineko minakin ere gertatzen da, ez dizu kontatuko nik hemen digutxira badaukatzen. Juizoko gehatzen zait, orte pelma ematen didana, eta kendu behar dudana, eta horren zai ere banao. Iker, joko dugu pixka zure urtzarora, bale? A ber, nik jakineko nuke, eta nik uste dut ikastola bat garen horrian jason, nola gogoratzen zuzuk zure ikastola garaia, zure urtzaroa, zer gogoratzen duzun garai horri inguruan? Nik oso zoriontsuan itzan, hori nik uste dut nire gurasoi esker izan dela, beraiek utzi datelako, garai hartan ere jolastu gehiago egiten zen igual, baina jolasten, eta etxan nire jolasten, eta eskolara joan, eta jolastu, eta ume bizian itzan, bizia eta mugitua, eta ez dut esango, nintzen hiperaktiboa, baina beti alerta zegoen ume bat. Dena harrapatzen, hemendik handik, eta perezi gabe. Eta pixka bat ikusten dut, nire semeri begiratzen diot, eta antzeko ikusten dut. Ez dakitze izango da, gustatzea jo, derrepente, marraztea gustatzea, trompeta jotzea gustatzea, usten du gauza bat, hartzen du bestea, gero berrez rekuperatzen du. Vitalidadea, ez? Bai, hori da. Eta imaginazio handia dauka, eta amari eskertu behar badiot, nik esate baterako eskertu behar diot,
telebisteik ez zigun ikusten uzten, ostiral arte, 2-3 hasi arte. Horrek nola bai, ematen du aurrek bere imaginazio hori garatzeko, ez bidea, ez? Bestela zaude tontotuta pantaila baten aurrean, eta nolabait, gu hemen ikastolan saiatzen gara hori ekiditen, ez? Eta sortu dugu talde bat hemen, gurasolan talde bat, pixkat pantailen inguruan osartzeko, eta nahi nola esaten dira, zer nora, zer gertatzen, aspertu, pixka bat, ikasi, aspertzen, eta sortu, ez? Ego nola, lehen joten ginean oporretara, edo ez dakit nola gurasoekin kotxean, eta horreten ginean, lehioti begira, eta aitak zeukan hor jarrita, o Benito Lertxundi, o Julio Iglesias, Euskal Zer, eta arguten ginean lehioti begira, eta gero bukatzen zaila, bi vuelta ematen zituen katxarrak, eta abestu egiten gero, eta Benuno, Benuno, eta venga, tio, eta tira, karretera inmanta, ez, eta ematen du orain, ja, bete behar ditugu utxune guztiak. Inork ezin du lehiotik behira jun, ikusten paisajea, gure etxean esaten dugu to be. Ingelesez oso ongi deskribatuta dago izan eta egon, ez? To be aditzan, pues, nik uste dut, igual euskaraz ez dago aditz bakar bat hori biltzen du, no? Izan, eta egon, eta horretarako aukera bagen. Eta bai, gero gauza bereziak bat zeuden, de repente, Reala jokatzen zuen, Real zalegi izan gure etxean beti, eta ordu, Copa del Rey, aste azkena, aitak telebista kable luzea, antena nazeukan luzea, eta hartzen zuen telebista gurpildun mai baten zuen, eta kartzen zuen sukalderaino, eta ordu, Realan partiduak denok ikuste bendulako, amarire gustatzen zitzaion, eta zan, zerbait berezia, eta guain nire saiatzen naiz, de repente, etxean gaude, eta aste azken bat, pelikula. Eta pelikula bat egingo dugu, venga, gaur pizza egingo dugu, deno pelikula bat, hori da, ez? Eta plana egingo dugu, eta bere jakitea izela zerbait berezia egiten. Baina ez da, eskolako lanak egiten aritu nez pantalla baten aurrean. Eta gero guain, jazta, bukatu ditut lanak, jarretuko dut pantailaren aurrean. Ez que jolastea, ni gorputz hezkuntzako irakaslea naiz, eta uste dut jolasak duen balio ezigarri ikaragarria dela. Ez que da ikaragarria. Osongi, eta eskolan, ikastolan anekdotaren bat irakasleekin eta hola bereziak edo markatu zaituen irakasleren bat gogoan duzu? Nik, ez dakite, ordune, hirugarren mailan nengoenean, bazan, Maria Jesus, handereño bat, oso antzerkizalea eta areke, hoxe paperak eta ematen zizkigun, antzerkiak antolatzen zituen, eta nizerakit, igual gabonetan, ez, eta egiten genuen igual, torre, hiru erregeak, Jose, Maria, eta denak, paper guztiak banatzen zituen, eta ni, kago, la puta, nik ez etxean, eta bukaeran Iker Galartza, Herodes, eta nik, hostia, bale. Te jodes, ez? Ez, paperik onena, hori ja inpertzan pixka bat, interpretatu inbertzan, eta orduan, areke, eta gero, baina etxan, antzerke bere osotasunen biziarazten zigun, etxan makarri papera ikastea. Zan gero, dekoratu bat egitea. Eta hori superimportantea zen. Gelako orduak, orduan etxan, oain igualden antolatuago da, baina ez zuen, hau egin beharrean, ez dakiz, fetxak gerturatu ala, kartulinakin moztu. Batzuk letrak, beste batzuk ez dakiz zer. Beste batzuk jarri tripodeak etzian, oain bezala, gurrakin, tal, hango mantenimentukoari eskatu egiteko ez dakiz zer. Argiak, bombila batzuk koloretako margotu bombilak, batzuk igual ez zuten antzestu nahi, baina teknikari izan nahi zuten, dena banatzen zan hor. Davidek hor dagoela gurekin osongi daki, musikalen elkarrekin gaudelako, irantzurekin eta beste batzuekin batera, eta gure ikastolako musikalan zuzen hori egiten dugu, eta badugu maxima bat, eta nik uste dut oso garrantzitsua dena, eta nik behintzat hezkuntzan daramadana bandera bezala, eta da, zurea sentitzen baduzu implikatu egiten zara. Eta implikatzen baldin bazara ikasten duzu, eta hori da klabea, sentitzea zurea bezala edozein proiektu, ez etortzean norbaitek eta esateatori, hau da, egin behar duzuna, erreproduzitu. Zuk sortu, zuk egin dekoratuak, zuk dena, azkenean horrek ematen dizugu. Eta hori gertatzen da, esate bateko orain, dena profesionaltzen da, eta egia da, asko hobeto dago, dena profesionalagoa delako, baina ja hortik pasatzen gara, bukatu da rodajea, eta non dago nire kotxea, ni, mesedez, barkatu
itxin behar dugu 5 minutu, ze fokoak ondo jarri behar du. Ni hemen goen 5 minutu zer, atxen lekura, ez dakiz zer, kafe. Bai, hori, 5 minutu, tio, lagundu fokoa jartzen, guain zea, un aktor, una estrella, txoin, guain tokatzen da, txoitean, teknikoak, zure, lankide honek, foko hori jarri behar duelako hor, dagoen lekuan, gorago, berago, eta egon behar duzu hor. Problema da, aktore batzuk ez dutela uste, lankide bakarra dira aktore maila beran daudenak, ez? Eta beste dauden zerbitzu. Eta orduan zu foko hori jarri behar duzu, no hay doble de luces, que venga aquí un doble, que se pongan ere partez, eta jarri hori, eta hori ere, nik bizitzen dut, nire egunerokotasunean, eta askotan begiratzen dira, eta kagoan la leche, cabron. Etorri beharko zen duke gure zirkura, hor, te hacía poner a ti un foco, gero actuar, pasar la fregona, eta gero zea, eta bai, eta zurea balitz bezala zaindu. Ze hemen, ez bada dena prest, bihar ez dago emanaldirik. Eta gero joko dugu gure zirkura, baina hor nik uste dut ukitu duzula gai bat oso gakoa dena, eta dau Solana Euskaldunon, Euskaldunon ezaugarria dena, herrietan ezaugarria dena, ikastoletan, gurean jaso maintzat ezaugarria dena, eta gure zirkoan hain zuzen ere ezaugarria dena, ez? Bai, Solana, Euskal Elkartetik etortzaigun hemen, Atarrabiko Euskal Elkartetik, eta laguntza behar duzuet, kauen berandutze, ja justo grada guztia deskargatuta, baina, ega da, pixka bat, denon implikazioa behar dela. Ega da, gure ogibidea da, eta guk egin behar dugu, ez? Punto, baina beti, aportazio guztiak onak dira. Guk aportatzen dugun bezala, askotan, batzuk, ni honea etortzeagatik, oso pozik etortzen nahi, zirutze zait aportatu egiten duela, lehen egin dudan tartetxo hori, neskamutilekin, igual geixego ere egingo nuke, edo benetan ikusten dituen beste batzu, pixka bat, deskonektatzen ez da, etzeilako igual interesatzen gehiagin. Futboleroagoa direlako. Hori da, baina benetan zeudenekin ingo nuke beste ordu betetxo bat, gustora. Eta hori izan nire aportazioa, ez? Eta egin behar dugu. Eranzteko gaude. Eta gaur egun norbaitek arrakasta exito pitima bali mauka segitun denok coaching bihurtzen gara, eta hori oso modan dago, eta kobratzen, bisita bat ona, bisita bat ez dakizer, hitzaldi motibatzaile bat, eta dena, tio, zure esperientziarekin beste batzu motibatu beharko baituzu, bai. Batek esaten zuen, zer da coach bat egiten duzuna, egin behar duzuna esaten dizunez, eta orduan nire ama coach da. Claro, hori da. Amatxo musu bat emenik, Hoxe, bai. Edo, bai. Hezkuntzari buruz jarraituz, horregun dela eta, Argentinan, beste leku batzuetan, antzerki mundua dago sartuta kurrikulumean. Eta aldiz, hemen, Euskal Herrian, edo Espainian, ez dago kurrikulumean sartuta, nolabait derrigorrez, autazko ikasgai bezala, eta kriston baliorantzia du. Nola ikusten duzuzuk, eta nola iritsi gintezke instituzioetara, nolabait hori eskatu eta ezarria izateko, ez? Ez dakit nola. Antzerkiak launa hori nola egiten den. Zirku eskoletan, eta zirku elkartea ere bari dela hortan saiatzen, titulazio bat, txatzeko bintzat, formakuntza FP bat, balitz bezala, planteatzea, azken ogibideo da, guntati biziga, eta ez teko titulaziorik eta doble mortal bat egiten du. Baina gehiago noa? Baina berkatu, hemen, eskuntzan, matematika obligatorioa da. Eta nire honen, hirugarren bu maila guen zer da, batxiller bat, batxi bat, zen, batxi bat, tenitzen, nik 16 urte baditu batek, hor, eta, ze cojones, hemen, eiten X tiene infinito, infinito seseka, ez? Eta tangenteak, seno, su puta madre, hau zertarako, gaina ematzen, horrelako nivela zuenik Euskaldunik etzen, da matematika gaztelera ematen zen. Eta ez zituen, favore, ke horror, zertarako hain izau egiten, eta inork ez dit erakusten makinaz idazten. Gioi bat idazten, edo ez dit antzerke egiten erakusten. Beste batek horrela aldrebez pentsatu ezak ere. Claro, eta aldrebez ere izan daiteke. Orduan, egia da, ikastetxek, gaur egun, fardatzen dute, askotan, erakusten diegu, beraien ogibiden bideratzen ditugu nahi duten zean, edo laguntzen diegu bilatzen, ez, oraindik ez barkatu esatea,
baina oraindik ez, igual estimulo batzuk ez dituzu esnatu oraindik zure zentroan, eta ume batzuk ez dituzu, bentsat ez dituzu aukera hori eman. Antzerkia ezagutzeko aukera hori ez dituzu eman. Claro. Jason, lehen ikusi ditut, umeak ordabiltza, beraien diaboloekin ordabiltza, beraien gauzak egiten, zirko experimentatzen, esploratzen, eta imaginazioa lantzen, eta gero badakiten musika batekin numero bat montatzen, eta hemen honei jarraitzen, eta musikan motxe geratuko zego, eta gero luze honek ez du transmititzen. Editatu musika hori. Eta moztu, eta jarri, eta zergatik. Eta besteen aurrean jarri, ez? Eta gero iritsi da, publikoari iritsi zeio numero hori, gauza nazten ega baino, iritsi zeio numero hori publikoari. Sentimentalki diozu. Bai. Zergatik iritsi zeio? Numero hori lantzeko garaian mimoa egondalako. Claro. Berdin da, hor kola, musika kola, gero fundido negro, jazta, fuera. Betu zupakizu, hobeto geratuko dela, o intuizio hori balin badukozu, hemen, pan, tak, hemen bukatzen eta argia, golpetin mozten, setu horretara, hori da beharrez bihar arratsaldean, kortea bilatu, beste dela, bai, hori egiten zeatik gero ja, satisfazioa dan hemen txegeratu da. Eta urru baten fundidoan egin igual hobeto geratuko da. Baina ez da baidatuko dugu, pues ez da. Gutxienez, izan ditzagunez, plataformak gauzaiek ez da baidatzeko, eta hezkuntzak bideratu beharko gintuzke horretara, ez? Laguntzera, ikaslek izan dezaten, leku bat, haiek nahi duten... Eta gero, jornada puertas abiertas, aita irekiak, etorri, eta ematen du, ordenadore gehien dauzkanak, hobeto erakutsiko duela, barkatu baina ez. Lehen komentatzen zuen Davidek ere, hemen dagoela, noiz bukatuko diren txirrinak ez, eta askotan entzun diot ni, Arbizuko kanpina, esate batez, egon ginelako orain dela gutxi, zergatik ez litzateke eskolak horrelakoak izan barko lukete, ez? Eta naturan sartuak, eta bueno, pues pixkat, batzutan zaila da, eta realistak, baina, nolabait, atera behar da eskolatik, ez? Ez hitzeko aurrak zen azkenan, prestatu nahi baituzu benetako bizitzarako, berzara benetako bizitzara. Eta lau pareten artean askotan. Eta askotan lan ez tope gabiltzen nire semearen irakasleak. Ez alaba zaharren irakasleak esan zen. Bola neraman grabak eta nola, zurrumbilo baten sartzea, aldu honi besteare harrapatu hau, benga grabatu hemen bukatu rodajea, segi, gerantzerkin dara. Eta, abenei masteri zenen, hemen, aste hau, gordea, aste hau geldik tal, nola aterako dugu umea. Eta umea zehara jungabe, eta imaginatu, otxaila, irakaslearekin, tutorearekin hitz egitera joan, zubarkatu, arazutik egon golitzake umea hartu eta astebete asko galduko du. Hemen galduko duena, rekuperatuko du. Eta hemen galduko duena, etxean 10 aldiz gehiago irabaziko du. Eta ume horrek ere behar du, egon, zer da aste bat, zure hezkuntza bizitza osoan zehar, ez? Ez da ezerrez. Ez da ezer. Bale, gai aldatuko dugu bizkat, eta euskal mundura joango gara, eta zure zure hizkuntza biografiara, ez? Zu euskalduna zara, baina ez dakit zeharremana duzu euskararekin txikitatik, eta gero beste hizkuntzekin ere zeharreman izan duzu noren arte. Zakit, gero, egia izango da, gero eta adinan aurrera egin, ez, radikalagoako bihurtzen garela, edo igual da, esperientzia gehiago daukazu, eta arduan esaten duzu, eta ez daukat hainbeste barkatu beharrik, lehen asko barkatze zan, nik barkatzen nun, eta ikusten dut, oraindik ere, arazorik handina hori dela guk kuadrilan, baginan, 10, 12 mutiko, eta bat, batek etzun euskera ziten, eta batetzun, harengatik, eta dena gazteleraz. Baina gaur da eguna, orduan 12 urte izango genituen, eta gaur da eguna, 50 marrera gerturatzen ari garenean, beste arek ez dula euskaraz ikasteko inongo esfortzurik egin, are gehiago esango ditu bere seme-alabak nirek egin dabiltza eta berdin, eta nirek gazteleraz egiten die, zergatik egiten dizu honen seme-alabei gazteleraz, beraiek ala egiten diate, ez, nik hori bera egiten beraitar egin, ez? Eta igual, esperientziak esaten dizu, gu besteak egin dezala esfortzu bat. Hemen bizi da, hemen hizkuntza bat daukagu, behak bere familia nahi badu gazteleraz egin dezala nahi duena. Baina hemen, familia honetan, kuadrilla honetan,
Ez dugu denok orain derrepente, gazteleraz egingo, zuzabelako, bale, edukazioa eukizek baino, jarrizuk zure partetik. Claro, eske euskerak azkenean batzutan mugatuta sentitzen gara erabiltzera, bakar batek ez duelako ulertzen, eta askotan gure artean jarrai dezakegu, baina, bueno, nolabait integratzen saiatu behar gara, eta bera ere, bere belarria ohitu dadi, eta ezi dezagun, ez, jendea ere Euskal Herrian bizi bada, pues euskaraz egiteko, edo ikasten joan daitezela, ez, poliki-poliki. Hori da, eta gero, ez dakit, Euskal Telebistak ere, zenbateko onura erakartzen, nik ustetuan telebista lokalak eta ez dakit, asko zobeto daudela, lekuko telebistak, ze, bueno, Euskal Telebistan bigarren kateak, osongi, nintzen bat urte egin duan hor, lanean, eta baia semanitan, eta bar, eta zea, baina gero, ematen du, dala, kate prioritarioa, ez, lehen esten den katea hori da, eta ETB batek izan beharko luke Euskal Telebistak. Eta zer gertatzen da? Da, entzulek ez daukala, inungo, hemen gertatzen danaz, konturatzeko edo jabetzeko edo ikusteko, ez dauka euskara jakin berrik, ze ETB bin dauka hor. Euskara ematen den notizierio guztia, gero dago gazteleraz. Itzultzen dute eta... Ordu bete beranduago. Eta ikus dezake berdin telebizioen espainolan, edo beste nonbait. Eta etortzen zaizu kazetaria, eta esaten dizu, gehiten dizkizu galderak euskeraz, eta gero egiten dizkizu galderak gazteleraz ETB birakot, ez dizu, bengatu. Oain, zune bazu, jarri euskeraz nire erantzuna, eta itzuli. Badago, ez, aditu izeneko azpitituluak ezartzen dituen software bat, Eusko Jaurlaritzak atera duena. Eta jazta, jarri. Hori da. Eta Madrideko, Andaluziako norbaiti, nola azalduko zenioke egia bidurtu duzun amets hori gure zirkoa, ez? Esaten dizu, etortzen zaizu, eta esaten dizu, zu erotuta zaude zirko bat euskaraz. Publiko oso mugatua da. Bai, eta banoganik beste referentzia bat, Katalunian bada Zirkrik, Tortel Poltronarena, eta hauek ere Katalunian oso ondo lan egiten zuten, eta oso arroz zeuden beraiek ere. Zuek baino lehenago... Bai, eta gehiago esango izu guaztrako ja beraiek gelditu ziren. Eta zergatik gelditu ziren, hasi zirelako kanpora ateratzen. Esaten zuten, guria gustatzen bat zaigu, zergatik etzaie sorian gustatuko. Ez, beraien kultura zabaltzeko, beraien musika, beraien hizkuntza zabaltze aldera egin zuten, eta, hoxe, nos dimos la hostia nen, esaten du, Bai. Ja, Zaragoza joan, eta ja ruin egin zuten, eta etxan egin, zirko katalan nola, Zaragoza, ziren resultatu bueltatu ziren, eta ja jirak egiteri utzi zioten, daukate beraien eskola, karpa mantentzen dute, eta han egiten dituzte showak, udalekoak ere antolatzen dituzte, eta badagoan Katalunian zirko tradizio ikaragarria, eta lan asko egiten. Eta zu nola azalduko zenioke gure zirkoaren zure amets hori Madrideko bati? Nola uler dezake Madrideko batek, zen askotan guri leporatzen digute, musikale euskaraz, zergatik ez du gazteleraz itzultzen, eta horrela mundu guztiak disfrutatu dezake, ez? Hori da hien motiba. Baina gukaten gara, ez? Londresera eta Chicago ikusten dugu, eta gustatzen zaigure bai, ez? Aparteko ingeles mailarik euki gabe, eta euskeraz, musikal bat internazio, beste gauza bat igual da antzerki, testu askobiko antzerki bat, Madrideko joatea hori ikustea, ez dauka zentzurik, ez du zer ulertuko, baina... Ja, peio reparazek berak zetakekin, Valencia, Cataluña, Galizia, Madrid, irintzen da, musika, eta zerbait internazionala bada hori da, eta zirko ere bai. Eta ez daukago ingo reparorik bordelera joan eta Arlet Gruz ikusi eta bonjour, monsieur, mademoiselle, bakigu, orkestea, bari dela, frantzesiz egiten, arazoa da, hemen egiten badezu, kaixo, arratsaldeon, ongi etorri gure zirkura, eta leo, ¿por qué no lo hacen en nuestro idioma? Para que lo entendamos. Si ya sabes que estáis dando las buenas tardes, no se te está dando que estás... Ya está, ahora sale el malabarista y no habla, no te preocupes, ya está, no pasa nada. La trapecista tampoco habla, no, ya está, no vas a tener más problemas. Baina, azkenean da, herri bezala. Ez da, beraie jugun da, hori da. Guri zerbait gustatzen bat zaigu, baditugu gauza batzuk beraiek beste batzuk ez dituztenak. Ergatiboa, esaterako. Bai, hori da, ergatiboaz gain. Ari jasotzaileak, edo eskupelota,
edo aizkora, gure herrikirolak, herrialde bakoitza ditu bere herrikirolak, kulturalki eta tradizioak ekarri dizkilako eta onaino iritsi direlako, denak dituzte zen baino, bueno, zirkoak ere bai, eta guk zirkorik ez genuen, zirkoa praktikatzen zutenak bai, eta kalean guk paiasoak ere egiten genituen, baina ez karpa batean. Eta hori falta zan, ez pasan egon goretzaren zer gertatuko, zirko zaletasuna dugun jungo guinak beste leku ez da, eta honen zirko bat kanpotitortzen denen ikustera berdin. Baina, gurea den zerbait nahi gendun eta hori da. Eta lortu duzu Euskal Herritarrona sentitzea, ezen badago giro berezi bat, sartzen zaren momentutik gure zirkoan landarea kanpoan, txukun jarrita, itxura, koloreak... Eta hori kristo responsabilidad, zenbatek esaten duzunean, batez ere jende helduak eta Aiton Amonek eta eske gurea da, eske oso gurea da. Eta ez duzti, ezin du fallatu, ezin du erridikuloa egin, ezin du... Eskubidea duzu. Ja, baina zezu, karo. Bestela, auzolotxa izango luke beak, atorren publikoak bere bezala sentitzen du, eta orduan, hemen dago gure izena, gure izana, eta gure dena, egin nongi. Eta presioa sentitzen duzuzuk? Eta bai, ardura. Urtero berritzeko, numero berriak sortzeko. Eta aurten gaixo nola egon nahi zen, genituen numero berriak hor prest, lurrek ere bai, eta ni ingresatuta neon, eta lurrek nikerrek esan zian, hau honeako, eta lasai lur, datorren urterako, jazta, lehen urtekoarekin jarraituko dugu, eta ardura da, presioa da. Nola da evoluzioa? Zuek egiten duzuen evoluzioa, baduzu show bat, eta show horren gainean joaten zarete poliki moldaketak egiten, oinarri baten gainean, edo urtero showa berritzen duzu zerotik? Da, burua beti, ez martxan dago, baina ez nerea bakarrik, beraiena ere bai, taldekidena ere bai. Orduan bai, igual musiko batek, igual de repente, gaude gira erdian, eta honen bertsioa tingo genu, abesti hau, ez, opeio reparazio, ez da, hau, gure, hau Elene gustatuko litzei joke, igual gaztetxonetako bat, eta Elene honekin, ez eta, maizkizu buelta batzuk, eta ez da, hor usten dizu. Azia, ez, landatzen duzu. Eta hortzik, esateatako, baitu 48 urte, eta ikusten duzu hola, hemengo mina ez, eta hortzik, igual urrun urterako zerbait xua bego, ez dakiko, gorputzak zenbat, pentsatzen da, eta hoxe, horren txarako pentsatzen. Orduan dauzkozu bertente pila zabalik, eta gero horri nola xira bat eman, nola bukara dena pixkar nola lotu. Ni dekoratuak ere, buruko min ez, ze handia ematen dit. Ez egiten, nerke handia jartzen diot horri, dekoratuari, ze transmititu nahi dugun, jendea sartzen denen aurreneko pum horrekin, ez? Ozera egin zirko bat, tela hori ere gustatzen zait, oial gorria eta zirko bat, eta artistak atera bat, gero beste bat, eta zea, baina, irutxizek gero berriz hori ere egin genuen, eta horretarako denbora izango dela, eta inkluso musikariak ere goran jartzearena, eta, utzi dezagun hori aurrera gorako, zegoain, daukagu txabola bat, eta txabola horiek gero etxe bihurtu badira, bilakatu badira datorren urterako, eta orduan, eta egin du dena oso, austeroa, egurra... Zezuek sortzen duzue... Bai, hori da, eta paleekin egin dugu, hola, zea bat, ez, txabol, baina hortik etxe, eta dena egur kolore behar, dena kolorez pintatzen baditugu, eta orain, alaitasuna bada, transmititu nahi duguna, eta ez cojones, porque ni gaixo egon ez den nahi menuain grisa ikusi ez zerren, nahi dut dena kolorea ikusi eta ez, eta hori transmititu publikoare, zertak, azkenen, bakutsaren pajak dira. Eta izaeraren islada ere. Bai, eta bizizun momentu horren, islada hori, eta jendea ematen duzu zurekin, eta ja hori planteatzen duzunean, jendeari ere, zure taldekideak hasten dira, hortan pentsatzen da, esaten, igual hor foko batzuk ingo, eta gero bazoaz, eta brikode, potolore, morlin, oitako baten zait, ikusten duzu, telatu batzuk, mostrario, lako tejamana batzuk, lortuko genitu, eta eman buelta batzuk, jungo gara pentsatzen, eta ja. Sartzen zara brikode potenia modo gure zirkoa esan. Bai, hori da. Edo zara ikusten duzula? Oye, perdona, ¿qué haces con estos retales? ¿Luego los tiras o esto? Porque yo igual, eta golazo, zirkoko, hori da. Baina, eta orduan, bazoaz montatzen, dezeten zu, venga,
Hau, urtarrilak gabonak ondoren gelditu egiten gara, eta asmoa da, berez, maiatzerako, aste santu Pasko, aste horretarako edo, ja, denan dominatu. Orduan ja, bai, barregurea sartzen zaigu askotan. Gelditzen zarete publikoarekin, baina zu jarraitzen duzu nola baiten saiatzen. Bai, hori da. Eta foko hau estropatu da, bueno, hau estopa enero, itzen dugu, gero hau estropatu da, eta hau ere urtarriletik aurrera. Gurpilak utzian, eta orduan ja daukagu, gauza asko egin behar ditugu, urtarriletik aurrera, ez da denbora emango digun. Bueno, galdetu nahi dizut eta gonbidatu guztiei galdetzen diegu, zein den zure jaso momentua. Jaso momentua deitzen diogu, betirako jasota duzun momentu hori, edo zure egunerokotasunean duzun momentutxo bat, edo gogoratzen duzun txikitako momentu bat, zure jaso momentua, jasota duzun momentua zein izango litzateke, Ikerrena? Ez dakit iguala oso tipikoa da erantzutea, baina nik ditut hiru jaso momentu da, nire hiru seme-alaba jaio diren momentuak. Gaina denak izan dira, kontrakorrinte esaten dana, jaio bartzenean, emanaldiak suspenditu genituen, jaio bartzun fetxa horietan, gero atzeratu zen, jaio bartzunean emanaldian neukan, ku nintzen, gero berez etorri nintzen, eta aiatu nintzen ongi, eta iritxel izan nintzen, eta hirugarrenarekin bai, eta gero zuzeneko bat neukan, eta meharari, eta santzian gero goatzen naiz enfermerak erizainak. Orain, normalean aitak jartzen dio lehenengo pardela umeari, eta izbarkatu zuzeneko bat dauka junin behar, eta hoxe. Eta neon, Iñaki jaio, eta ni ordu betera zuzeneko bat egiten ari nintzen alkainekin, eta zuzenean, txampan botila bat iriki genuen. Bai, horiek dia, usan ere... Eta zirko erosi zenuen egune igual izango zen beste momentutxo bat, ez? Bai, baina hori enun behar dezela disfrutatzen, baina hor nukan txeten puf. Eta ekarren nun da, eta gero, baina nire irumekin eta abenekin, emazteakin, lehenengo aldiz argiak piztu genituenean kanpoko girnaldak, barruan nuendik etxean ezer. Etxean gradak, etxean pistaik, etxean... Bai, ingenitu... Bai, Tolosako zezen plazan bazituzten inauterietako girnalda batzu, eta jarri genitun kanpoan, eta... Piztu eta... Tolaxe. Jazta. Eta, bai. Eta Tolosan eskatu zenuten lekutxo bat montatzeko... Bai, zezen plazan. Bertan, barruan. Bai, inauterietan bakarrik erabiltzen zen, eta orduan, hau, karpakarreko gendun da baino lehen, eta hoxe, eta hor 6 hilabete zuki gendun, gero barruan lanean eritzeko gradak armailak eta egiten joateko, eta gauzak baina orduan, Tolosan egiten zenuten lo, ja karabana munduan sartuta. Ez, eta lehenengo gira, karabani gabe egin genuen, lehenengo gira, karabana bakarra zeon, egiten gendun lo karpan bertan, koltsonetatan, lehenengo gira, 4 hilabeteko izan zen motxa, hau da, partea, gehien bat. Eta gero, karabanan, oiko zirkoek edo zirko handiak direnak, internazionalak, baute eskola ez, barruan, baute sukaldari bat, baute... Hori guztia nola antolatzen duzu barnean? Bueno, gu baukagu gure, sukaldaria, antolatzen da, pixka bat... Bauzea aparte sukaldari bat? Bai, hasi ginean, gure, bueno, ez jankintasunetik, ni referentziak ere banituen lehen beste zirko batzutan ikusita, eta bai... Asiran aztetzera, gaur norke egingo ditu makarroia, gaur norke etzea, eta gero fregatu, gero ez dakitzen. Eta pixka bat kaos bihurtzen da, eta esan, martxan ondo abitu ginela, eta jarri behar da arduradun bat honetarako, eta persona bat ekarri, eta arek esaten du, emanaldia dago, gaina, ostirala, larun batei gandea, nor etorriko da, igual norbaiten bikotea dator, eta... Konbidatzen dituzu edo... edo dator asteburu pasa, norbaiten familiarren bat, edo gurekin bazkaldu behar badu, apuntatu, denak hemen WhatsAppean, denak egiten du igual erosketa bat, 25 personantzako, edo eta gero gara 16, eta jana ezin da bota, orden bat mantentzeko, eta bai, zorionez Euskal Herrian bakarri nola mugitzen garen, umeak eskoletara, badaz beraien herrietara, eta bai guk, eskola garaian, nigoan egon naiteke hemen, atarra bin egongo naiz, astelen, asteazken gauean noa etxera, asteazken gaua osteguna bertan egin, ostiralean etor, zirko montatuta daola,
ja pixka mugitzen gara, turnok egiten ditugu. Eta beti nago norbait guardian, ez da? Beti. Segurtasuneko inork ez duzue badazpada... Ez, gu hor gaude, eta egia da, bai, gero norberak behar duen, kreazio momentutan da, behar duen denbora entrenatzeko, trapezio bat ezin da etxean txintxilikatu, edo malabareak ere, frontoi batean edo bai, baina behar duen leku bat entrenatzeko. Orduan, artista bakoitzak ze beharra daukan, eta nik egiten dudana da ikusi. Ikustu da, mordoska, kuadriatxo bat badaola, markatu etxera noa, nire amari bisita egitera. Noa, ikustu bat, justo bat badoa, beste ere bai, beste, hemen gutxi gaude, nire geratzen nahi. Eta bukatuko dugu, Iker, gombidatu guztia egiten dizkiegun 10 galdera azkarrekin, zuk erantzun, eta zu... Gai nahizen, erantzunetan luzatzen nahizela. Egingo ditugu motz-motz, Bale, egun bat zirkuko antzesle gisa, edo etxean familiarekin lasai-lasai igarotzean nahiago. Jolin, eta holako galdera zailekin bat zesan. Jaguna, puta, hiek dira gustokoen egiten duten bi gauza, zedia deseatzen nago gaur emanaldia egiteko, baina egia da, ere bai, de repente 5 emanaldi jarraian egiten dituzunean, nahi ezula zure meekin, lehen komentatzen duna, pizza moment bat, etxean, sofan, denak jarri, eta gainera batzen lurrean esertzen gara, eta denak oso ondo jartzen dira, indiok bezala hola, baina nire gorragoan, mantatxo lurrean bota, eta hori ere pozik egiten. Oso ongi. Paiaso lana egitea edo paiasoak ikustea? Ikusten asko disfrutatzen dut, baina egiten nahiago igual. Bai. Egiten zorion txunez. Ikusten, beti hori nik igual egin dizaket, ez dute disfrutatzen igual publiko normal bateko zela gauza batzuten. Berdin gertatzen liburu batekin edo, ikusten antzeslan kutsua hartzen badiot, ez dut berdin disfrutatzen, zeta, posible da, 3 aktorekin egitea, edo 4 aktore, 5 aktorea, igual ez da rentable, ez da rentagarria ateratzen. Igual, 2 aktore hauek endut ez dira imprescindibleak eta historia hauek, kaguan la puta, ez dut deskonekta, disfruta irakurtzen ari zaren arekin. Baltzen duzu batzutan... Bai. Beraz, antzerkia la zinema? Antzerkia. Nizuke esango dudari gabe, berdin zirkoa eta familiarekin berdin gertatzei. Antzerkian ere traila dara mazunean, gustora hartzen duzu, zinemaren... Dinamika. Bai, lasaiago, prestatzeko denbora gehiago, kamara kolokatu, ez dakizer, zu markan jarri, eta gorain egin denbora hartu behar dentarako. Baina zineman 10 egun egiten badituzu, behar duzu... Publikoarekin lotura, ez? Atera eta, antzerkira joata ere, ez da antzerkia bakarret zirkoa bezala, ez da antzerkia da, antzokira joan, leku ikusi, ikusi, akustika nolakoa dan, kamerinoak, pertsak, utzi, dena pixka bat, repasotxo bat egin, publikoarekin gero, emanaldia egin, bukatu, eta lasai, zerbezatxo bat hartuko dugu hor, pikatuko dugu zerbait, dutxatu eta beste gauza da. Bale. Gaiztoaren egitea, paper moduan, ala papel dramatiko bat? Zenbakit komikoa gustoko duzula. Baina dramatikoak ero oso guztua hartzen gutxi tokatzen zizki, beti jendeak normalean ere deitzen di, maten dizkietan lanak komikoak izaten dira, baina gaiztoarena ez dakit egiten jakingo nuken. Ze bai, oso aktore hona izan behar da. Oso aktore hona. Dramatikoa, nik uste transmititzen pixka bat ikasi dugula, eta ze horretan ere jarrin behar da, eta guztuago zerbait dramatikoa prestatuko nuke gustora. Oan irabazi artean esate baterako, denuntzia soziala ere pixkat hor dago, ez, gure neskamutilen arazoak ere hortxe argiratzen dira, ez dakit hor azaleratzen dira, eta ni naiz entrenatzailea nesken talde batean, eta gero irakurtzen dut periodikoan, entrenatzaile bat, atxilotua izan da, abusoengatik, ez dakit zer,
zuzendari esaten dut, ni se te pasa por la cabeza, nik ez dut hori egingo. Ez dut hori egingo. Ez da dramatikoa izan, ez? Bai, ez da dramatikoa izan, zera, hemen neskamutilek ere ezagutzen daute, Iker Galartza ez da, Iker Galartza bakarrik da, gure zirkoa da, zea, eta bale, ba. Egin dezala beste aktore batek, eta egin behar da, porque denuntzia horiek egin behar dira. Eta gure neskamutilek serie batean euskeraz, olako produktu bat eukitzea, eta gai hauek tratatzea, iruditzen zait, txapelak entzeko modukoa. Baina nik ez dut hori egin nahi. Eta gauza adin bat aukeratzeko moduan, ez? Bai. Eta, aktore bat denetik egiten jakin behar dut, bai, eta igual 20 urterekin, bai, bortxatzaile papera egingo, hostia, ez dut egin nahi. Ez dut egin nahi, gure neskamutilek ikustea Iker Galartza hori egiten. Azken galderak. Kanta edo musika talde bat? Ja, baterik gabe da. Bueno, ara begira. Begira, azkenekoa ara begira. Kanta edo musika talde bat? Kanta edo musika talde bat? Kanta bat edo musika talde bat aukeratu, zurea. Akelarre, esango dut, ja desegintzen talde hori, baina bai, Akelarre. Eta bukatzeko, hitz bakar batean definitu beharko bazen Iker Galartza? Langilea, hori gustatzen zait. Langilea zergatik alperraren kontrakoa dalako. Eta alperrak die gutxien gustatzen zaizkidanak. Alperrak, zait, hau, joder, ke c***on, hau, baina langilea da, tio. Eta hau, es un putilla, baina langilea. Pila bajarri barko ditugu, baina langilea da, ojo, langilea denari, ojo, cuidao, respetu bat, eta batez ere gure ogibidean asko kejatzen direlako, ez didate deitzen, pertsatu dut kurrikuluna bialdu dut, ez diate deitzen, baina igual zukere idatzi beharko zu zerbait zuretzako, edo igual bilatu beharko zu beste bide bat, edo ez hemen sofan egon da, telefonoak noiz joko zain, eta hori oso gogorra da, eta etxigarria da, baina ezin da egin behar da. Eta aktuatu... Lana bilaketatik lan bat bihurtu, ez? Lan bilaketa lan bat bihurtu. Bai, exactamente, eta egin behar da. Karo, ez dut nahi, bai, irakaskuntzan, antzerkia erakusten egiten. Bai. Eskerrik asko, Iker, izan da kriston plazerra zuen izatea, gozada bat bai ikaslekin, gurekin, jaso solasean podcastean egotea, eta nahi duzun arte, benetan ziren... Eskerrik asko, zuei, gonbiteagatik, eta... Eta bi urtez behin, Iruñerrira bueltat nolete, igual urrun urtean bertan, berriz. Etorriko naiz, eta hoxe, baino dugu, podcast, bi ordukoa, nahi bat, Urrengoa luzeago egin dugu. Iker, placer bat, eskerrik asko. Laster arte. Listo, badugu. Sí.